Enbata edo galerna kostaldeko fenomeno bat da. Haizea bat-batean mendebal, ipar-mendebaldera aldatu eta asko indartzen da. Horren ondorioz, temperatura bat-batean jaisten da, presioa eta hezetasuna handitzen dira, itsasoaren egoera okertzen da eta batzuetan hodeiak eta euria ere izaten dira. Bi enbata mota nagusi daude, tipikoak eta frontalak. Enbata tipikoak bero handiko egun eguzkitsuetan gertatzen dira, haize gutxi dabilen edo hegoaldeko haizea nagusi den egunetan. Galerna Bizkaiko mendebaldeko kostaldetik sartzen da, Gipuzkoarantz mugitu eta gehienetan bidean indartzen joaten da. Lapurdiko kostaldera heltzean desagertu egiten da. Enbata tipikoak maiatzetik irailera bitartean gertatzen dira. Gehienak txikiak izaten dira, baina batzuetan haizeak aldatzean 80 km/ordutik gorako abiadura hartzen du, baita 120 km/ordukoa ere. 10 minutu eskasean, temperaturak 8-10 graduko jaitsiera izan dezake eta itsasoa bare egotetik haize itsasoa daukan itsaso nahasia izatera igaro daiteke. Enbatak arriskutsuak izaten dira aldaketa bat-batekoa izaten delako. Horregatik, garrantzizkoa da itsasotik ateratzeko gomendioei kasu egitea eta hondartzak uztea, baita toldoak eta itzalkinak kentzea ere.